zarete guztioi. Erain egun, hilaren 21 izan zen. Orain 81 urte, fasistak Elgoibaren sartu zirela. Gipuzkoa osoa zapaltzen ari ziren eta Bilbora 2 astetan iristea nahi zuten, baina hemen, gure mendietan, Martzaga eta Kalamua artean, ametxe, 7 hilabetetan gelditu zituzten ezin aurrera egin. Ziarra menditik atzerata, Morkaiku galdu eta hurrengo lerroan, frontean burrukan aritu ziren CNT-ko eta Amuategi batalloiko milizianoak lehenik, eta gero EAG-ko Eusko Gudarosteko lehen batalloiak. Bitartean, fasistek herrietan euren gizarte atzerakoi eta tristea ezartzeari ekin zioten. Errepresioa eta beldurraren bidez ezarri ere. Elgoibarko biztanleen 10%ak ihes egin behar izan zuen. 600-dik gora. Oinarrizko eskubideak ezabatu zituzten, alderdi politikoak, elkarteak eta sindikatuak debekatu, demokratikoki hautatutako udala hartu, alkatea atxilotu. 80 urte eta gero orainik, asko dauzkagu desagertuak. Euskadin 8.000 inguru, Nafarroan 3.500. Estatu espainolean 130.000 desagertu daude, izugarria. Desagertuak eta ahaztuak. Galtzaileak beti ahaztuak izaten direlako. Lurperatzek izatiarra ere merezi izan ez zutenak. Han utzi zituzten, mendian, unetetan, izenik eta izanik gabe. Hala ere, isilian bara ere, erdi izkutuan, errenato ofizialetatik kanpo, historiako liburuetatik kanpo, lekukoen testigantzei esker, batzuk errekuperatu ahal izan ditugu. Hemen daude, joan zen urteetik horietako 27. 25 identifikatu gabeak. Arrasaten, Andoainen, Azkoitian, Elgetan, Elgoibarren, denak frankismoaren biktimak, hainbeste urtetan baztertuak, gaur nahi ditugu gogoratu, dignitatearen txoko eder honetan. Eta oroitzapen hau bizirik daukagulako gogoratzen dugu baita ere, Espainiako estatuak ez duela ezertxo ere egin egoera hau konpontzeko.